Irati Gorostidi Agirretxe eta Arantxa Santesteban Perez gara, eta egin dugu Euritan film laburra, eta zuzendaria gara, film horren zuzendaria gara. Gure filmaren jatorria hasten da Europa Futuro Anterior ditutako proiektu batean, eta proiektu hau garatzen da Tabakaleraren baitan, 2006ko proiektuaren baitan ere bai, eta bideratzen du Pablo Laparra deitutako persona batek, ikerlari batek, kasu honetan. 78ko maiatzaren inguruan bertan sortu ziren zinemagintzari lotutako joera berri batzuk, joera militanteak nahi baldin bada, eta hortikan sortzen da zinema militantea deiturikoa. Bere proiektuak ikertzen zuen irudi hauen guztien inguruan, hamarkada hauetan garatutako irudi hauen guztien inguruan, eta irudi horiek gaurko borroka sozial eta politikoetan zer eragin duten, eta nola gaurko praktika politiko horietan nola jotzen den behin eta berriz garai horietan sortu ziren irudietara. Bere proiektu honen parte gonbidatzen zituen egile, ikerlari eta zinegile ezberdinak parte hartzera berak proposatzen zituen irizpide hauetan. Eta orduan deitu gintuen Irati eta biok eta proposatu zigun egitea gure hausnarketa propioa honi dagokionez. Filmean ikusten dira emakume ezberdinak, guretzako interesgarria zen emakumeen ikuspuntutik egitea zerbait, batez ere aurkitzen genuelako guk errebisatu genituen material ezberdinetan aurkitzen genuelako nolabait emakumeen ausentziak eta presentziak, eta pixkat hortik abiatzen gara, hori da abia puntua. Eta interesgarria iruditzen zitzaigun egitea pieza bat kontutan hartuko zuena, askotan narrazio ofizial edo hegemoniko hauetan faltatu izan diren ahotsak. Eta guretzako importantea zen emakume batzuei ahots hori edo ematea edo bilatzea, ahots hori. Guretzat importantea zen baita ere itxaro jartzea 85ean idatzi zuen errelatu hau berri irakurtzen, eta nolabait egitea denboren arteko konexio hori, zer esan nahi duen berak bere burua, zer iradokitzen duen berak bere burua berri irakurtzen hainbeste urte pasa ondoren, nola aldatzen diren hitzoien, nola aldatzen den hitzoien esanahia, nola gaurkotzen den diskurso hori, zer esan nahi duen gaur egun, eta zer esan nahi duen bere presentziak berak gaur egun eta nola interpretatzen denez. Lan egin dugu elkarrekin denbora guztian, orduan bazegoen aukera nolabait bakoitzak parte bat egiteko eta gero muntaian hori elkarbanatzeko edo rol diferente batzuk eukitzeko, baino erabaki genuen pixka bat hori, erabaki guztiak elkarrekin hartzea, eta horrek nolabait prozesua pixka bat geldiarazi du edo prozesua luzatu egin du. Ikuste dut ere hori azkenean pelikula hau dela, pelikula bat hori horren fruitu dela baita ere, gure artean sortu den dialogo horren eta elkarrizketa horren erantzuna dela. Lana osatu genuenean ez. Ze abiapuntua zen, hori oso abiapuntu zintzoa, oso esperimentala, oso askea, zelako lehen aipatu duan Europa Futuro Anterior horren inguruan hausnarketa bat egitea, eta orduan gure asmoa zen elkarrekin lan egitea, elkarrekin adostea zer egin nahi genuen, eta uste dut pelikula ere zentzordan oso zintzoa dela. Ez daki zer bihurtzeko pretensioa ez dauka. Nik uste dela ariketa bat, bilaketa bat, eta ez geneukan kimuak buruan. Espero dugu hori, aukera ona, azken finean gure lanari oihartzun emateko, ze bestela oso zaila da olako lan batek, nolabait, jendeak ikusi dezala olako lan batez. Guk ez dauzkagu medioak hori nolabait oso jende askori helarazteko, eta hori espero dugu, pelikula jende askok ikusi dezala. Nik uste dut zaila dela, askotan ere jotzen dugu pixka simplifikaziora, eta gero
ikertzen duzu eta batzutan ateratzen zaizkizu espero ez zenituen konklusio batzuk. Nik bai uste dut fikzioa gaur egun bezala ulertzen dugun moduan, uste dut ez dela igual, ez dakit, baina emakumeen ahotsa adierazteko oso bide erreza edo erosoa, esango nuke, ez? Eta ez dakit oso ongi zergatikan, jotzen dugu askoz ere gehiago, bai begira dokumentalago baten bidez, ez dakit, igual esplikatzen duelako beto, zein den gure ezinegona, gure posizio ez privilegiatua, gure bilaketa prozesuak, gure zalantzak, hori guztiak agertzeko modu bat izan daiteke begira dokumentalago bat izatea, ez? Guk hain justu Euritan piezan, abiapuntua nahi bada dokumentalagoa zen, baina bidean erabaki genuen fikzioaren elementu batzuk sartzea. Zergatik, iruditzen zitzaigulako fikzioak ere aktibatzen eta desaktibatzen dituela susmo batzuk pelikulan, eta badela beste modu bat ere diskursoak eraikitzeko, eta guri kasu honetan interesatzen zitzaigun fikzioaren elementu batzuk sartzea pixkat ere proba moduan, ze neurri handi batean izan zen probatzea, ez? Gero nire ustez fikzioa eta dokumentala edo errealitatearen zinema edo askotan deitu izan den horrek ere ez ditu mugakain definituta, eta pasatzen gara askotan alde batetik bestera errazki, ez? Batzutan nahi gabe, baina kasu honetan nahita.